Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Zer modu zaudete, ongi etorri otsailaren 20ko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa ekartzen dizkizuegu. Alde batetik, literatura jorratuko dugu Edorta Jimenezekin, bere azkenengo lana aurkeztuko digu eta ostadarrak lurra ukitzen duen lekua izenburua du, eta esan bezala gero jakingo dugu gehiago obra honen inguruan. Jarraian, Arangurenetik joaldunak izango ditugu edo joaldunak izango dira mintzagai. Bertatik, taldetik lehendakaria izango dugu, Urtzi Alkaseaga eta esan bezala xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta bukatzeko Jokoz Mintzo atala, asteazkenero eskainiko dizuegun moduan, pasaren astean, orain dela 2 aste barkatu hasi baiginen honekin. Pasaren asteburuko partidu bat botako dugu, Orbina Mutilberaren kontra jokatutakoa, eta orduan saio anitza ikusten duzuen moduan, has gaitezen. 20. mendean hasiko gara. Gaur bezalako egun batetan 1921 urtean Rex Ingram zinemagile irlandarraren Apokalipsiaren lau zaldunak filma estreinatu zen. Ia mende bat geroago, 2003 urtean Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindua eman zuen, etaren tresna izatea leporatuta. Hauek dira otsailaren 20ko titularrak. Euskarazko umorea jorratzen duen irrizikloaren edizio berriaren baitan saio bikoitza. Gaur arratsaldeko 8etan Virginie Albirak eta Baltzizkuetak Nafarroako antzerki eskolara euren proposamenak eramango dituzte. Lapurreta eta iruzurrak ekiditzeko xedearekin Iruñeko udaltzaingoak adinekoendako segurtasun kanpaina bat jarri du martxan. Honen barne, jubilatuen hainbat elkarteetan 9 hitzaldi eskainiko dira. Irakasleei eskerrik asko lelopean Hezkuntza Departamentuak irakasleen lana eskertzeko kanpaina aurkeztu egin du. Irakaskuntzaren profesional hauek ikasleen garapenerako paper garrantzitsu bat betetzen dute eta hori eskertu nahian jarri da abian. LGTBI+ pertsonen berdintasun sozialerako ekintza planaren gainean ekarpenak edo proposamenak egiteko epea irekita. Berrikuntzak Landabenen Volkswagenek 3. modeloaren ekoizpena ezarri dezake. Kontsumo Departamentuak Idental Hortz Kliniken ustezko iruzurra jasan duten 17 pertsonen erreklamazioak tramitatu ditu. Ekonomia jasangarriaren programa baten baitan Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak mankomunitateak mahaigaineratutako edo proposatutako 3 ekimen onetsi ditu. Proiektua urtero gauzatzen da karbono isuriketaren murrizketa lortzeko egitasmoak sustatuz. Egunkarietako azalen txanda, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusian, Nafarroan langabezian dauden 10 pertsonetatik 4 iraupen luzekoak dira. Azaleko irudiak A28 autobidean burutzen ari diren obrak erakusten ditu, Tuterarako sarbidea 2 hilabetetarako moztuta izenburupean. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau paratu dute. Volkswagen Landabeni 3. modelo bat egokitzea pentsatzen dago eta autoelektrikoa alde batean uzten du. Azaleko irudian A28 autobideko lanak ageri dira. Izenburu honek laguntzen du. A28a gaur irekitzen da. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Sara Majarenasen alabaren erasotzailea askatasunean, espetxea eta hau kakotxen artean salbuespenezkoa edo ez ohikoa delako. Azaleko irudiak Nafarroako kutxa publikoari erreferentzia egiten dio. Azpian hau irakurri daiteke. Kanek UPN seinalatu eta PSN salatzen du.
Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian aurkitu dezakeguna. Goian izkin batean, D eredua 130 inguruan egonkortu da Nafarroan, baina G ereduak egin du gora, ikasleen erdiek ez dute euskararik. Azpian lerroburu nagusian, zaintzapean daude Sara Majarenas eta alaba, epaileak libre utzi bai du akusatua. Bekaldean gainontzeko edukiak, lehendabizikoak hurrengoa dio. Oposizioen auziagatik Darponen dimisioa eskatu du oposizioak, baina Erkorekak baztertu egin du. Ondoan kulturari dagokionez, Paulin, Agnes eta besteak Berlinen deritzon edukia. Ondoan Labek helari eskaini dio 2017ko agiriaren bideari heltzea eta Euskal Errepublika sortzera dei egin du. Ekonomia arloan pentsioen sistema berritzeko akordioa bertan bera geratu da Espainian, bozen giroak nahasturik. Ekonomiarekin jarraituz, garabi batetik erori eta hil eginda langile bat Bilboko portuan. 2015etik 5 behargin hildiraan. Amaitzeko beko iskin batean iritzi artikulu bat Katalunian baketsuak gara izenburupean. Jordi Muñozen iritzia da. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Volkswagenek 3. modelo ekoizpena ezar dezake landabenen, dio lehendabiziko albisteak. Eta alboan beste bi berri, emakume bati sexu abusuak egiteagatik atxilotu zituzten gizonak aske utzi ditu epaileak. Azpian 140ko zerbitzu minimoak ezarri dira biharko bilabesen grebarako. Goazen aste honetako edo Iruña herriko agendarekin. Martxoaren 29 arte, beraz ez aste honetakoa, baizik eta hilabete hauetakoa martxoaren 29 arte esan bezala Ingurumen Hezkuntzako Museoan Iñaki Bergararen erakusketa bat ikusgai izango da. Artzaina tradiziora lotutako bizitza izenburupean, sarrera libre. Gaur arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolan eta Irrizikloa euskarazko umore programaren baitan Iruñetik mundura obra taularatuko da. Sarrerak 3 euro balio du. Gaur gaueko 9:30 Zentral Cafe antzokian swing dantzatzeko aukera izango da. Sarrera libre. Bihar arratsaldeko 8etan amaitzeko Baluarte Jauregian bakarrizketa Goio Jimenezen eskutik. Sarrera 19 eurokoa da. Goizan lanbroa eta lainoa sortu arren zeruan laino gutxikin edo oskarbi egongo da egunean zehar. Hego osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimoak nahiko igoko dira zenbait tokitan, izotz txiki egin dezake. Ostegunean goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeruan laino gutxikin edo oskarbi mantenduko da. Hego osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoek berdin jarraituko dute, maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Zenbait tokitan izotz txikia egin dezake. Iruña herriko berrien txanda, hasteko Galarko zendeako berriak. Aste honetako larun batean, Otsaiak 23 inauteriak ospatuko dira Olatzen. Ospakizunak arratsaldeko 5:30 hasiko dira pilotalekuan familiarendako jolasekin. Ez da ekintza edo jarduera bakarra izango ordea. Arratsalde eta gauean zehar txistor jatea, afaria eta noski mozorro dantzaldi bat eskainiko direlako. Informazio eta xehetasun guztiak Galarko zendearen webgunean, hor egitaraua zintzilikatu dute eta. Honen harira, inauteri kulturala izenburua daramaten hiri kanpaldiak burutuko dira. Noaingo San Miguel ikastetxe publikoan izango da.
Martxoaren 4tik 8 ospatuko dira edo burutuko dira, eta izen ematepea otsailaren 18an irekiko da, edo ireki eginda, hobe esan da, 25 arte. Telefono zenbaki bat dago apuntatzeko, baina baita campamentosdenoain.wordpress.com webgunea bisitatu daiteke. Etxaurirekin jarraituko dugu. Udalak 2018-2019 ikasturtean zehar umeak haur eskoletara eramatea diruz lagunduko du. Bete beharreko baldintzak eta gainontzeko informazio guztia udal webgunean argitaratuta dago eta interesatuek beraz araio dezakete. Eskakizunak aurkezteko epeari dagokionez, otsailaren 28a azkenengo eguna izango da. Egin dezagun aurrera Iruñe herriko albiste hauekin, Eguesibarrera joanez. Otsailaren 28an arratsaldeko 5etan eta Sarrigurengo CAF espazioan nire amaren etxera buelta izenburua duen filma edo pelikula proiektatuko da. Gazteleraz izango da eta ondoren genero gaietan aditua den Maria Castejonek, aski ezaguna, hemengo kolaboratzailea izan bai da eta esan bezala aditua da, zuzendutako solasaldia gauzatuko da azkenengo urteetan emakumezkoen figura ikusentzunezkoetan nola islatu den aztertuz. Hori baino lehen otsailaren 23 eta 24rako, hau da asteburu honetarako, aste honetarako, hainbat jarduera gauzatuko dira zonaldean, Eguesibarren. Besteak beste euskarazko eta doako antzerkia 6 urtetik gorako haurrentzat. Zutuberrak lana edo izenburua duen obra eskainiko da arratsaldeko 7etan Joaquin Lizarraga ikastetxe publikoko gimnasioan. Agenda asko zabalagoa da eta udalaren webgunean zintzilikatu egin da, ikusgai dago. Hauek ez dira gainera Eguesibarren prestatutako ekintza bakarrak. Martxoaren 8 dela eta lehendabiziko aldiz, emakumearen nazioarteko egunari buruzko lehendabiziko txapelketa, argazkilaritza txapelketa edo lehiaketa antolatu da. Instagram aplikazioaren bidez gauzatuko da eta Ibarreko gazteak argazkilaritzaren bidez emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaz ohartaraztea du xede. Baldintza eta oinarri guztiak udal webgunean. Eguesibarrekin amaitzeko pasatako asteburuan, larunbatean konkretuki, Bolondres talde batek Aranaz ezegunea garbitu eta birlandatu zuten anfibioen konektagarritasuna deritzon proiektuaren baitan. Ekimen edo proiektu honek Iruñe herriko ekialdeko eta anfibioak batzea eta egituratzea bilatzen du. Bukatzeko goazen Iruñe hirira. Sanduzelaiko patinodromoa moldatzeari eta auzoko bizilagunei esker, Sanduzelaik aurrek jolasteko bigune izango ditu. Bat kirol anitzetakoa eta bestea parkur egiteko. Bigarren honi dagokionez, hiriko Iruñeko lehendabiziko parkur eremua izango litzateke. Enparantza handi batetan kokatuko dira bi eremu edo gune hauek, kanpoaldeko gimnasio bat eta zonalde berdeak hartuko ditu ere, eta erdigune parte hartze prozesuak ahalbidetutako ekimena izan da hau guztia. Obrak Sanferminak eta gero hasiko dira, aurten beraz. Gaur bestalde arratsaldeko otsailak 20 eta bihar ere otsailaren 21ean ostegunarekin Gaztediaren etxeak hezkuntzaren alde egiteko astearen aurkezpena hartuko du. Arratsaldeko 5:00 izango da bai gaurko ekitaldia eta baita biharkoa ere, eta sarrera librearekin. Aurtengo leloak hezkuntza defendatzen dugu, mundua sostengatzen dugu, dio beti bezala inklusiboa, berdintasunezkoa eta kalitatezkoa den hezkuntza babestuz edo hezkuntza horren alde. Bukatzeko, bai Iruñe herriko albisteekin eta baita Iruñekoekin ere, erorien monumentuaren ingurunearekin zeregin erabakitzeko aurkeztutako 7 proposamenen gainean ekarpenak egiteko epea irekita dago. Kondestable jauregian fisikoki edota erabaki plataforma digitalaren bitartez burutu daitezke edo eraman daitezke ekarpen horiek martxoaren 7 arte. Goazen gaurko elkarrizketekin, bi izango ditugu alde batetik, Edorta Jimenez izango dugu gurekin, berazkenengo liburuari buruz hitz egiteko. Ostadarrak
lurra ukitzen duen lekua izenburua daramana. Eta hortik Arangurenera joango gara, bertako joaldunak edo zanpantzarrak ezagutuko ditugulako. Urtzi Alkasena etorriko da, taldeko lehendakaria, eta honen inguruan arituko da. Gaurkoan Edorta Jimenez dugu gurekin, Ostadarrak lurra ukitzen duen lekua obra ezagutzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon eta mila esker gonbidapenagatik hemen Saloa telebistatik. Bai. Eskerrik asko zuri etorri izanagatik. Orduan, esan dugu, Ostadarrak lurra ukitzen duen lekua liburua. Zer aurkituko dugu bertan? 410 orrialde dira, eta 410 orrialdeetan asko denetarik funtzean narrazioa, hau da, kontaketa, garrantzizkoena liburu honetan kontaera da, nola kontatu nahi izan dudana, hizkuntzaren erabilera guzti hori, eta egitura jakin baten bidez, gertaerak zeintzu diren laburtzea ez da erraza. Baina eman esan dezagun, genero beltzaren barruan kokatu dutela novela, beraz gertaerak novela beltzetan beti dira argitu beharreko kasuren bat, novela honetan argitu beharreko kasu bata txakurrak, lauhankakoak desagertzen ari direla ezohiko moduan, eta zerrote dagoen horren atzean, eta argitu beharko da baita ere zer gertatu zen iraganean hemengo pertsonaiekin. 2 ertzainak dira, 3 ere, baina nagusiki 2, eta beste pertsonaia bat, Rosa, urteetan kartzelan egona, ezeren errurik izan gabe, eta kontaera biak bat egingo dira, edo batu egingo dira liburuaren azkenean. Eta bidaia proposatzen dudan, bidaia horretan, Bizkaia egungoa, gaur egunekoa, novela 2000 urrun dago, 2017an gertatzen da dena, ez da? Eta 2017ko azken egunean bukatzen da. 2 ertzain hauen, esan duzulako nagusiki 2 direla, urtebetetzearekin hasten da, ez? Bai. Novela karibi baditu eta lehen ariarekin hasten da, hau da, txakurren aferarekin eta nola badaen etxearen aurrean hor istripua eta istripu horretan ez dago argi zer gertatu den, baina hor istripu horretatik aingeru bat sortzen da, aingerua. Eta bigarren aria, liburuko bigarren atala, hori bai da ertzain bien urte betetzea. Biek dute zama hori, alegia Estatu Batuek atomo bomba Hiroshiman jaurti zuten egun berean jaio dira 5 urteko tartearekin. Eta nik badut lagun bat, aspaldion ikusi gabe, urtero gogorarazten zigun, ze zoritxarra, nire urte betetzea da, eta beti egunkarietan eta aipatzen dute Hiroshimako hori, ez da? Eta nahi gabetan edo nahi gaberik liburua idazten hasi nintzelarik, etorri egin zitzaidan Hiroshimakoa, ez da? Ze pertsonaia bien arteko halako uztarketa lotura edo sendo bat
egiten du egun berean jaio izanak, ez da? 5 urteko tartearekin, bat gizonezkoa, beste emakumezkoa, biek elkarrezagutu dute, hori hasieran ikusten da Arkauten, hau da, Ertzaintzaren akademian, ez da? Akademia eta gehiago ere baden leku horretan, bai. Eta orduan, ospakizun horiek moztu egiten dira edo etendu aipatutako txakurren desagerketa horiengatik, ez? Bai, hor hemen agertzen da liburuko beste pertsonaia importante bat, itsasontzia. Hau da, gizonezko ertzainak, Jon Andoni Uribe, beste batzuentzat Kanboia ezkutuan, eta neska honentzat, emakume honentzat, Mak, bauka bere itsasontzi zoragarri hori, Amets bi izenekoa, dena zurezkoa, eta horrari dira ospatzen, eta bien artean sortzen den ikamika edo zer batean, emakumeak uretara egiten du, uretara egin du, bere neoprenozko zerarekin, eta hor uretan topatu du txakur bat, lau hankakoa itxota. Eta hara non txakur hori ertzaintzako buru edo barne kontseilaritzako buru edo nolabaiteko buru izan zen baten txakurra da, ezta? Eta horrazten da txakurren ikerketa. Nola, nondik nora agertu den, txakur hori hilda itsasoa, norena den, gero behar bada hemen ez dakizue, baina Bizkaia aldean ospetsuak izan ziren txakur borrokak, klandestinoak, debekatuak eta bar. Nire lagun bat ibili zen horren ikerketan, orain dela urtiak, eta hori, ertzainak, Kanboiak, Jon Andoni Uribek, ikertu egin zuen bere garaian txakurren auzi guzti hori. Eta deitu egin diote, orain desagertu egin dira kaporalaren edo buruaren txakurrak, bat itsasoan agertu da, eta horren atzean zer dagoen, eta hori ikertu behar dute. Eta ikerketa horretan ari direla, iragana gainera etortzen zaiez, azken batean Kanboia ofizioz, bere polizia zereginaren barruan, torturatzailea zen. Izan zen, orain jubilatuta dago, nobelaren momentuan, baina torturatzailea izan da. Orduan, iraganeko mamu horiek bueltatzen dira? Bai, iraganeko mamuak berpiztu egiten dira, eta badakigu, medikuntzak ere esaten du, obsesio psikikoak eta esaten duguna mamuak, izaera fisiko ez duten horiek gorpuztu egiten dira, eta larrutik ez, urdailetik, gibeletik, bihotzetik, nerbioetatik ordaintzen dugu iragana, ez da? Eta gorpuztu egiten zaizkio iraganeko mamuak eta min ematen diote. Mamuak izarak balira urtebetetzeetan umeekin edo aurrekin egiten den bezala, gaitzerdi, baina mamuak, benetako mamuak badira, gorpuztu egiten dira, eta min ematen dute. Eta horri aurre egin beharko dio orduan, liburuan, istorioan zehar? Bai, hori alde batetik Kanboiak horri, bere laguna Gazteluk, beste izen bat dauka, baina bera Gaztelu esaten dio, jubilatu eginda, urte betetze egunean, eta hori ere ospatzen ari dira, ez dauka iragan garbia, emakumeak ere, iraganean zerbait egin zuen, eta alabaren ezkontzan, iraganeko norbait agertuko zaio, hor
aurrean eta gazteluri ere iragana etorriko zaio. Ze denok dakigun legez, polizia sartzen denak, Dantek bere infernuaren zera atalasean edo orgoian ipini zuen bezala, badaki edo jakin beharko luke, ze infernutara dijoan eta beste kontu batzuetan ibili direnek ere, jakin behar dute, astean, asmentan edo astapenetan, ze infernutara joan daitezkeen, ez da? Eta bataren eta bestearen infernua azken batean oso loturik daude, ze elkar maite izan zuten momentu batean. Hemen maitasunaren adierazko edo ugari daude, badago emakume biren arteko maitasuna haragizkoa, eta intelektuala eta dena, ez? Bapateko maite mintzea urruneko leku batean eta horren ondorioak, ez da? Eta badagoz heteroen maite mintzeak ere eta guztiak azkenean maitasuna labirintua da, ez da? Eta labirintuak ere garrantzi handia dauka novelan, labirintuaren kontzeptuak eta baita ere alefaren kontzeptuak. Alef braillerazko alfabetuko lehengo letra da, nik ez dakite brailleraz, eta Borgesek ipuin gogoangarri hori idatzi zuen, alefa, euskeratuta dagoena, zer da alefa? Lekutxo bat, non begiratu ezkero, unibertso osoa ikusten dan, iragana, oraina, dena. Ezta? Eta narratzaile bi daude, narratzaile baten novelan dagoen horren zera alefa bere etxean dago, eta orduan zirrikitu edo gune horretatik begiratuz Borgesen ipuinean bezala, ustelkeria guztia ikusi du. Bizkaian, eta munduan, baina batez ere Bizkaian dagoen ustelkeria guztia. Ikusi du tortura kontatzen du, ikusi ditu hilketak zera dena. Ustelkeri mota guztiak, 3% hori edo 4%, espekulazio immobiliarioa, gezurrak eta dena, ez da, ikusi ditu. Leku horretatik. Eta beraz, liburuak badauka alefaren kontzeptu hori. Liburu honetan barneratzen denak Bizkaiko paradisua ikusiko du. Paseiatu egingo du, ikusiko du Guggenheim, San Mames berria, Bilboko metroa, dena dotore, dena argia, dena ederra, ez da? Eta horren inferentzua edo horren alde iluna zein da. Eta zergatik erabaki zenuen honi buruz idaztea? Ez dakit. Hau da, honi buruz hausnarketa luzea da, ni gehien bat gizarte ekintzailea naiz, garrantzizkoagoa da, nik zer eman diezaiokedan gizarteari. Beste arlo batzutan, literaturan baino behar bada, ez da, eta Urdaibai inguruko auziekin osatu genuen halako mahai bat, eta ni hara joaten nintzen notario edo idazkari modura, zeni ez naz, ez abokatua, ez ingeniaria, ez ezer, eta urte betezan lanean astero edo amabostero biltzen konturatzen nintzen eta esaten nien maikidei, ez dago modurik hau kontatzeko. Ze legeak, oianak dira, eta labirintoak, eta horrezetarako egiten dira. Eta azten zarelarik aztertzen, zergatik abiadura handiko trena edo Urdaibaiko
zuzen kudeaketa eta zuzentza plana aldatu den eta nola, sekulako labirintua da, ez dago modurik hori ikusteko erronka izan zen niretzat, nolabait horko zerbait idatzi ahal izatea, ez da? Hori izan zen erronka bat nolabait esan. Eta gero zerbait garaikidea. Alegia, alamele. Gaur egungo gizartean ditugun auziekin eta arazoekin. Eta horietariko bat, ni neu ere torturatuan naizelako, eta da, nondik nora izan dugun tortura, ustez berria zen, eta beraz, Venus bezala Virgin jaiozan herri polizia batekin, ez da, ustez herri polizia eta ertzaintza lauasetak asmatu zuen hitza. Kontu garbiketa edo kontu kitatze bat nola baita esan, nahi gaberik etorri zaidana, nik hau eneukan pentsatuta. Hau etorri egin zait, ni ezer egin naiz idazten, eta barruan bildu dudan guztia nola baita esan, etorri zait liburura. Salaketa badago helburuetako bat dela esan daiteke ez, edo errealitatearen deskribapena behintzat bai, ez? Bai, konpromisoa realitatearekin, ez? Nik salaketak eginda daude. Kontaketa eta narrazioa, kontaketa erakargarria izatea eta behar dan moduan egitea eta hizkuntzatik egitea. Hizkuntzari hemen garrantzi handia eman diot. Erabatekoa, sinesgarri egin behar da aingeruak hitz egiten duela. Aingeruak hitz egiten badu, ez ote du hitz egiten Dibuazainen Bibliako baten modura, eta bestea ertzaina bada eta euskalduna, ze badira, naiz eta kontroletan gazteaz ite ditut guzti hori, ez da. Salaketa, kontaketa. Literaturaren funtzioa eta Raymond Chandler da, adibidea hemen, Raymond Chandlerren amaiera bi berri datzi ditut liburu honetarako. Salaketa berez dator. Ikusten baduzu, iaz 2018an ikusi zen inbeltzan Chinatown, ez da, filma, salaketa da, filma da. Baina filma amaitutakoan hausnartu egiten du ikusleak, ez da? Hori da. Bai, hor daukazu, bakoitzak nahi duen ondorioa ez, ateratzea. Bai, ateratzeko, bai. Esan duzu hizkuntzak espazio edo garrantzia handia duela, baina betidanik landu egin duzu genero ezberdinak landu egin dituzulako, poesia, haurrentzat idatzi egin duzu ere. Zer da liburu honek egiten duen ekarpena zure ibilbidean? Haurrentzat idatzi dudana ez da ondo joan, hori esan behar dut, eta ez berriro saiatuko. Nire obrari begiratuta errealitatea hartu dut gutxi gora bera erdiarotik iaia gaur daño, ze amaitu nuen Kilkerren hotsak Mundakako alkatearen fusilamenduarekin, ez da, hori 1997an izan zen, eta gero azken fusila liburuan saiatu nintzen zen momentutan jaio zen Euskadita askatasuna argitzen pizka bat soziologikoki, eta hor gelditu nintzen, eta gogoan daukat Milanen nengoela lagun min batek ezan zidala, beti iragana, historia, Balen Berbaroa, Zukarrustelaren urtea, Maion alkatearena, bera langile arrunta zen, oso esplotatua, call center batean hain zuzen ere, bakizu zelako esplotazioa dan hori. Eta arantza hori geratu zitzaidan barruan. Egunen batean ekin beharko niokela benetan gaur egunekoari, ez da. Eta gainera genero baltzaren zalean naz.
Dena dela idazleak gogoak ematen dionari ekiten dio. Eta honek beraz biribildu egiten du nire ibilbidea esan dezaket, kitatu dudala harenganako zorra, nire zor bihurtu zena, eta etorri naizela alamele. Gaur, hemen, orain, zer. Ez 1598an garrantzizkoa izan zen, ez 1997an garrantzia izan zen, ez 1957an, ez Jimenez jauna. 2017a, hemen, ustelkeria, tortura, engainua, mendekua, espekulazioa guzti hori. Beti esaten den katarsis hori orduan ere agertzen da. Katarsia, bai, liburu honek ni neu zoriontsu egin nau, idazte prozesuan. Eta horrekin bakea egin dut, ze urteak egin ditut ezer, eman ditut ezer argitaratu gabe, orduan liburu hau katartiko izan da, baita ere liburu hau idatzi dudalako arrebari, ja hilda dago, minbizia diagnostikatu zionetik hiltzen arteko tartean. Bera bizirik zen amaitu nuenean, berakan ikusten ninduen ni idazten, importantea izan zen, berarentzat ni idazten ikustea, eta ja Durangoko azokatik liburu aurkeztuta itzuli nintzenean, igandea zen, gauean esan zidan, aste honetan erabaki behar dut. Astelenean medikuak etorri zidan etxera, eta aste artean goizeko 11etan ipini zuen hitzordua, eta hurrengo egunerako, asteazkenerako hilda zegoen, ez da, nire etxean. Azken gaua arekin egin nuen, orduan liburu honek dauka hori, katarsia izan da prozesu bat, beste novela bat egiteko moduko prozesua, ez ikustea maite duzun hori hilten, iaia epea eman da, eta ikustea berak bere buruari eman dion epea dela zein eta nik novela idazteko behar izan dudan epea eta biak etorri direla batera, ez da. Baina berak hala nahita iraun egin zuen, liburua amaituta ikusi nahi izan zuen. Ze kurioso, unkigarria eta polita, tristea, baina... Bai, hola da, eta berari eskainita dago liburua. Lagungarria izan da, ze literaturaren grina dugunok nik uste, nahi dugun bakarra da bizi euskarri bat, bizi alizateko, jan, edan, lo egin, aterpea izan, eta gure grina idaztea da, ez da. Eta niri inguruak ikaragarri lagundu izan dit honetarako, bai, nire emazte bakarrak izan zena, bai alabak, bai arrebak, batez ere emakumeek, ingurukoek eutsi egin didate, esan dezagun, nien nintzateken idazlea izanen, espalitz izan inguruko horiengatik, ez da. Ze inguruko horiek konprenitu, ulertu egin dute idaztea niretzat izan dela maitasunaz, eta herria maitatzea, personak eta zerik importantena, literatura bera, eta hori dela nire zoriona. Horregatik liburu honetan ikusten da nolako ambizioak dituzten batzuk, ez da, txaleta nahi dute, gero txaletaren barruan bunkerra. Karo, Urdaibaiko txaletetan batzuetan bunkerrak daude. Galdera da, lagunok, zer hostiatarako nahi duzue? Horren beste diru, gero bunkerrak egiteko, eta bunkerraren barruan
bizi izateko, ezta? Eta, behar bada, hori gakoetako bat, eta inoiz, holako jende horiek ez dute ulertzen kultura zertarako, hau da, musikazaletasuna, espeleologia, esan beste zer bat, idatzi nahi izatea, gero semeren bat edo alabaren bat, azten zaie youtuber izan nahi duela, eta bar, eta kableak gurutzatu egiten zaizkie, baina hori zertarako, ez da, grina hori. Ez dute konprenitzen gu besteok bizi gaituen grina hori, ez da, idaztearena, hizkuntzarena, musikarena. Eta horren emaitza hor daukagu. Bai, uste du, liburua musikaz blai dago. Hori ere, izan da, egonaz urteetan, iaia musikarik entzun gabe, isiltasunean, ridikulo da esatea, ez dagoela isiltasuna baino musika hoberik, baina musikariaren erronka, isiltasunari lehia egitea da, modu ederrean, parez pare gera daitezan. Eta musika dago hemen, etorri naiz berriro musikara, novela idatzi dudan bitartean eta arreba gaixorik egondan bitartean, ze bera ere, bere minbiziarekin erori zen gortasun horretan ez zuen musikarik entzuten, eta halako batean bere musika gogokoena izan entzuten, ez da, Kalas, Arteta, emakume hauek, opera, beste zer batzuk, eta ni ere musikara itzuli nintzen, eta munduarekin adizkidetzea ere izan zen, ez da. Zer, ni isiltasunaren erdian, bizi naizen ustezko paradisu horretan, baina musika ederra da baita ere. Eta honek adizkidetu egin hau berriro jazz musikarekin, rock and rollarekin, musika askorekin. Hori guztia aurkituko dugu zure azkenengo lan honetan, eta nun aurkitu dezakegu berez liburua? Liburua edonon dago, txalapartak atera du eta txalapartan online eros daiteke, nik edonola ere nahiago nuke irakurlek liburu dendan erostea, ez da? Zen liburu dendak leku zoragarriak dira. Eta gehienetan, nik dakidala krisiaren ostean, liburu dendetako langileak gehienak adituak dira. Eta ez dugu esango hemen Nafarroa garaian, badira bai Iruñean eta zeretan liburu dendak. Nik Iruña ezagutzen dut gehien bat, eta liburu dendak beti merezi du, eta gainera liburu denden ondoan tabernak baldin badaude, gurean gertatzen den bezala, hori paradisua da, zuzenean. Orduan, Ostadarrak lurra ukitzen duen lekua bilatuko dugu. Ia topatzen duzuen Ostadarrak lurra ukitzen duen leku hori. Ze Ostadarrak lurra ukitzen duen lekuan zer dagoen, novela irakurri arte inork ez daki. Baina bada zerbait Ostadarrak lurra ukitzen duen lekuan. Zerbait sekretua. Horrekin geldituko gara, eskerrik asko Edorta gurekin izanagatik eta hurrengo arte. Bai, izan bedi hurrengo bat, zesana izango luke badela beste liburu bat, eta ni ona atseginez etorriko naiz. Osongi. Esker, aio. Ituren eta Zubietakoak ezagunenak dira, baina ez bakarrak. Gaur Arangurengo joaldunak edo zanpantzarrak ezagutuko digu taldeko lehendakariaren eskutik, Urtzi Alkasena. Arratsaldeon eta ongetorri. Arratsaldeon, bai.
Orduan, pentsatzen dut dena prestatzen, ez? Bai, orain da ditugu inauteriak eta justu asteburu honetan, Mutiloan, Anibarrean egiten dira herri desberdinetan, guri Ibarra gara 6-7 herri, eta aurten, asteburu honetan tokatzen du Mutiloa. Mutiloan egiten ditugu ostiralean, egiten du txokolata bat eta gero kalejira bat. Eta horrekin gabiltza. Gainera, 5. urte hurrena da aurtengoa zuentzat. Bai, gu hasi ginen duela 5 urte, Anibarrean dago euskara talde bat, euskarazko euskal kulturarekin lotura dituen ekintzak egiten dituena, eta horietako bat izan zen Joaldun ikastaro bat. Eta egin nuen 3-4 egun ikastaro horrekin, eta gero handia sortu zen taldea. Elkartu ginen 10-12 pertsona, 13 pertsona, igual hasieran gehiago, gero jendea gauza asko egiteko, eta hasi ginen hori taldearekin, ensaioak egiten, eta gehien bat ateratzen gara Ibarrean. Ibarreko orentxeroa, inauteriak, euskaren astea, eta gero bai daude igual ekitaldi batzuk Iruñerri mailan, igual alduena jaten da, edo horrelako. Eta ze momentutan erabaki zenuten taldea sortzea, 2014 horretan? Bari, egin nuen kurtsioa, eta atera zen ongi, 10 pertsona edo elkartu ginen, eta hemen, igual Euskal Herri osoan, Euskal Herri beste herrietan eta igual ez daude, hemen Iruñerrian, iaia, ez dakit zergatik, baina iaia auzo edo herri gehienetan taldea dago. Eta orduan, gu elkartu ginen, eta ongi gomen hitz egiten, atera genuen taldetxo bat, 10 pertsonekoa edo, eta hor gabiltza. Eta horretaz gain ere, zerikusia zuen euskarazko taldearekin, ez? Bai, Ibarrean dago euskara talde bat, sortu zela 2004an edo, pixka bat hori euskarazko jarduerak, euskal kulturarekin dituen jarduerak antolatzeko. Eta horietako bat izan zen kurtsi hori. Eta hori aparte egiten du euskaren astea, orentxero ospatzen du, horrelako ekitaldiak edo festak edo. Horren parte zinela zu ere? Bai, egon taldean gaude erdiak edo hiru lau izango gara ere euskara taldekoak. Taldetan ibiltzen gara. Gainera, sortu zen Joaldunen taldea 10 urte betetzen zituenean euskara taldea, ez? Bai, gutxi gara, han euskara taldea, lehendabizi elkartu ziren biztanle batzuk, taldea sortu gabe, baina hasi ziren pixka bat hori euskaren eguna ospatzen eta gauza txiki batzuk egiten, taldea izan gabe. Eta gero eman zuten pausua taldea sortzeko. Eta hori 2004an, eta horiek lege betetzen du 15 urte eta gu 5 urte. 5. Eta zen nolako urteak izan dira 5 hauek? Bueno, han Ibarrean azkenan, Ibarrak biztanle asko ditu, 10.000 biztanle ditu, baina azkenan gero mugitzen dauka herri giro hori, eta mugitzen garenak azkenan jaia berdinak gara. Baina, poliki gauzak egiten ditugu, eta urtean zehar 4-5 atera alditxo, igual Iruñan egiten direnak, gero ere urtean behin egiten da Euskal Herriko Jaldun Festa, egiten da aldatzen herria eta gu ospatu genuen 2016an, eta poliki gauzak ateratzen dira. Eta ikastaro batetik orduan sortua, eta zen nolako ikastaroa izan zen? Nola ikasten da Joaldun nola bilakatzen da batek? Bai, azkenean da probatzen. Azkenean da Ibareak hartu, hasieran esplikazio nola lotzen da, nola jazten dira, eta gero da egin eta pausoa egin, eta eman, eta poliki. Jende berria gehitu da urte hauetan, edo? Hasieran da la novedad, edo ez dakit da, eta 10-12, gero jendea dauka osko egiteko, igual umeak, eta biziak aldatzen, eta batzu igual erori ziren, baina gero beste 2 sartu ziren, hor gabiltza pixka bat, bete animatzen dugu jendea, parte hartzera, baina hor gabiltza. Baldintza berezirik beharrezkoa alda ezakit, adina edo? Adina, bai esaten dugu, azkenean joarak pisatzen dute, eta txiki egin bazara, esaten dugu 16 urtetik gora, minimo, bestela, azkenean pisatzen dute joareak. Etorri dira ume batzuk probatzela,
Baina gero ja, azkenan, edo nor, printzipioz, egin dezake. Zu hasieratik zaude? Bai, nintzen ikastaroan eta gero handikona. Eta zergatik animatu zinen eta zergatik jarraitu egin duzu, zer du gustoko duzuna? Azkenean, ez dakit, da, bizkat, Ibarran, beti dituzu gauza bat Ibarran, eta ekarri bat dituzu kanpoko ez dakit zer, kanpoko taldea igual ez daudelako, musika taldeak, edo kanpoko idaldunak ez daudelako, eta azkenean, nire ustez, ona da, azkenean, auzo edo Ibar bakoitza, edo herri bakoitza, autogestionatzea, eta alba du, horrelako taldeak, edo musika taldeak, edo idaldunak, edo trikitilariak, horrelako gauzak sortzen badugu eta ditugu Ibarrean bertan, azkenean, bai, eta identitate ere propio bat, ez? Joaldunak azkenean, bai, kultura dela, eta hori da. Bai, gero egun dia ez naiz musikari ere, eta azkenean... Dena lotuta dago. Bai. Lehendakari bezala, adibidez, zeintzuk dira zure ardurak? Printzipioz, lehendakariena eta hori da, zebait formal. Azkenean sortu behar duzu erakunde bat, eta eskatzen dizute lehendakari bat, diru zain bat, pixkat formalki. Gero bete beharrak, printzipioz, guztiok egiten dugu berbera, gauza gordetzeko guztiok gordetzen ditugu, da pixkat, denak egiten dugu berdin. Da pixkat, paperetan hori eskatzen dizute. Bai. Eta talde polita sortu da? Bai, azkenean daukagu giro polita, azkenean, ateratzen zarenean, egon zara 2 ordu lehenago, horrek eramaten, lotzen, eta azkenean sortzen den giro hori, batzuia ezagutzen ginen lehenatik, baina ez batzuk ez, eta sortzen den giro kuadrilla polita da. Eta azkenean guztiak Ibarrekoak zaretela? Bai, kasu honetan, igual bat edo kanpokoa da, igual Iruñerrikoa, baina bai, gehienak gara batzuk gara angurengoak, dago beste horrela bianokoa, gehienak igual mutiloakoak, mutiloa kapitala edo biztande, eta Ibarrekoa guztiak bai. Orduan talde irekia da, edo nor sartu daiteke? Bai, printzipio beti esaten ari gara esaten eta bailtzen, no? Parte hartzeko. Eta entxeguak adibidez, inauteria gerturatzen direnean gauzatzen dira, edo urte osoan zer ez dakit? Normalean, dugu Ibarran egite ditugu lau bost aktuazio, eta igual batzutan, baten bat esaten du, igual atera baino lehen gatzen gara arratsalde batean eta esatzen dugu pixkat. Azkenean, ateratzen zara lehentxerotik eta gero ja, 2 hilabete, igual baten bat esaten duela. Esaten du pixka eta gero afaritxo bat. Bai. Ez dugu egiten hilabetero edo pixka aktuazio bat aurretik, baten bat esaten dut. Eta ekitaldia llegatzen denean nola bizitzen duzue? Bai, abian ja normaltasunez. Igual hasieran batzuk jartzen ziren pixkat urduri, egingo du, eta guztiei pasatzen zaigu. Baina, azkenen, ongi, daukazu rutina bat, joareak hartu, eraman, jantzi, jo, eta gero dena bildu, eta listo. Baina, normaltasunez, bost urte eta gero. Bai, eta gero poteoren bat. Hori da. Bai, azkenean besta da. Bai, azkenean joaten zaren ekitaldietara, inauteriak, Euskaren astea, dena, dago festa barruan, festa giro barruan edo. Eta joaldunen eguna aipatu duzu 2016an? Bai, duela hasi ziren, igual 20 urte edo txantrean, egiten joaldun festa, eta elkartzen ziren Euskal Herriko joaldun talde gehienetakoak. Eta gu 2016an, proposatu ziguten egitea Ibarrean, eta bertigorik gabe, espatuko dugu. Beren eman 2 urte bakarrik, eta hori egin genuen hor mutiloan, artea zen oso ongi, egin zenbat laburo 30 edo joaldunak hartu ginen, goizan kale jira, gero baskaritxo bat, kontzertuak arratsaldean, eta kriston eguna. Jardunaldi polita? Bai, azkenean, horrelako ekitaldietan elkartzen zaila jende asko, eta polita esaten da. Eta orduan, aurten gelditzen dena da mutiloako inauteriak?
Bai, dago mutiloa baina utiliak estu honetan, eta gero ja hurrengoan egiten dira labian onere. Egiten dut ere kalijira bat eta afaritxo bat. Eta utiletan, gero beste herritan egite dituzte, baina gu ez gara joaten. Beste desberdinak egite dituzte edo beste... Zenbat izango zarete? Ba, printzipioz negu, printzipioz sortzi eta sortzi, normalan sortzi atera, gu ere daukagu bandelari, eta sortzi eta bandelari ateratzen gara. Eta printzipioz, gero sortzi ekipo ditugu. Normalean, hobe da, igual taldean, 12-15 pertsona, gero, atera basara sortzi. Eta estutan, hori, igual bat lanean, beste bat, hori. Eta horrela, hobe da, 10 izatean not, gero sortzi ateratzeko. Eta guri, normalean sortzi, eta gero bandelari. Batzuetan bandelari gabe, etzen gara, sortzi eta bandelari. Eta lehendabiziko ikastaro hori, adibidez, nork eskinitakoa izan zen edo nola... Atera zen ibulgi euskara taldetik, baina gero, ezagutzen genituen jaldu talde batzuk, arrosaiako batzuk, eta txantreako batzuk, eta etxekin genuen haiekin, eta etorri ziren, uste dut hori, txantreako bat eta arrosaiako bat. Ezagutzen genituela biztaz eta etorri ziren, eta ikurtzoa ematera, eta oso jatorrak. Joaldun moduan, beste jairen batetan zanpantzarrak daudela eta bar, fijatzen zarete edo ea nola egiten duten edo ezakit? Nik uste dut beti joaten bazara feste batera, eta entzuten duzu soinua, eta jartzen zara tente, ezagutzen ditu, nortzuk dira, edo argazkiak, edo beti zahetzen zara, azkenean, igual, hemen Iruñerrian behi daudela, auzo eta herri gehienetan, ez dakitzen bai izango diren, pero igual 10 talde edo, Etxantrean, Tarrabian, Burlatan, Azpilagaina, Aldezarra, Arrosaria, eta igual joaten zara ja igual Gipuzkoara edo Bizkaira, eta daude talde Gipuzkoan daude bi, daude talde gutxiago. Eta hemen Iruñan izan da, normalen ezagutzen dituzu, porque ezagutzen gara denak. Igual ez guztia, baina taldeko lau bost ezagutzen dituzu. Eta beti jartzen zara pizka eta erret, nor izango dira. Soinua ere hunkigarria izango da, ez? Zuentzat, edo ohitutak zaudete eta... Bueno, bai, da soinu polita eta potente bat, no? Azkenean, gero bai, gehiago elkartzen bazara, no? Horrelako korrikan elkartu gara nizbait, eta soinu hori azkenean da kale itxi batean ere, da potentea eta... Hori da hasiera batean bilatzen dena, ez? Udaberria esnatu. Hori da, printzipioz hori da esaten dutena, ez? Soinu horrekin udaberria esnatu edo eguraldi hona datorrela, iragarki edo ezakit. Bai, gainera, eguraldia ona daukagun hauetan orduan. Bai, a ber, egoten badu, aste honetan, bai. Gertu zaudetela sumatzen du. Hori da, bai. Noiz esan dugu martxoaren batean Mutiloan, ze ordutan edo... Mutiloan egiten da, 3 urtea, egiten da txokolata da, lehendabizi 6etan, eta gero 7 erditan ateratzen da kalejira bat. Eganan, daramagu 3 urte edo, atera ditugu personai propioak, igual lehen bai ziren lantzekoak, edo meretxin, horrelako, eta daramagu 3 urte sortu genuen taldetxo bat, eta daramagu 4 urte sortu ditugu pertsonei berriak, pixkat ibarrekin lotuta, eta gero gazte implikazioa pixkat erakartzeko, eta hori egiten da kalejira bat, eta pixkat, Ongi, egun politak datorren hauek, ez? Bai. Badaukazue webguneren bat edo sare sozialetan gehiago... Sare sozialetan hiltzen gara, Facebookako lagun bat, erabiltzen duela taldekide bat. Facebooka, eta Facebooka bakarrik. Aranguren Goioaldunak jarrez gero? Bai, jatzen duzu Aranguren Goioaldunak eta ateratzen da horria. Eta hor ere apuntatzeko aukera aldago? Bai, hor idazten duzu mezu bat edo, eta taldekide bat eramaten duela hori, eta horki listo. Ederki urtzi, ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun edo azpimarratu? Ez, principios ez, generan importantea dela, euskal kultura bizkat aurrera eramatea, sustatzea, edo, eta bai joanekin, bai musikarekin, azkenean gurea da, eta egin behar dugu da, egin behar duguna, Iruñerrian edo Euskal Herrian. Bai, eta gauzak ateratzen direla, ez, nahi izan ez gero. Bai, azkenean, bai,
elkartzen zara eta bai. Bai, hor daukagu zuen adibidea. Bai, azkenean, bai, borrokatzen baduzu, gauzak ateratzen dira eta gauza polita egiten dira eta horrela ere auzoa edo herria edo ibarra bizirik mantentzen da. Bai, herritik eta herriarentzat. Hori, importantea da, bai. Bai, eskerrik asko gurekin izanagatik. Ni esker, bai. Eta hurrengora arte. Bai, aio. Agur. Agurtuko zaituztegu, baina gogoratu oraindik programa ez dela bukatu. Orain jokoz mintzu izango dugu, kirolari eskintzen diogun atal hori. Zehazki, Orbina, pasaren asteburuan Orbinak jokatutako, Orbina eta Mutilberak jokatutako partidua eskiniko dizuegu. Ezkaban polikiroldegian izan zen eta horrekin utziko zaituztegu. Eskerrik asko eta bihar arte.